urrengo entzungo dugun kantua, Zesatek taldearen kantuz eskertu izango da, hori bai gure kantariko Gasteizko gaztetxoen ahotsetan entzungo dugu. Gainera profesionalen tankeran mugitzen dira, primeran dantzatzen eta abesten dute, eta gaur guztia emateko gertu datoz. Txalo bero bat eurendako! Apa, Claudia! Eta irukatean eskutatuak dituen eman gabeko kutsua betetzean neuzkan amet guztiak belurrak eta pozak izindutako izak baina zure begiek erakutsu digate zure beharra dudala baina zure espainek aitortu Loreak, oso ondo, etorri nilekin. Zer moduz? Ondo? Bai, a ver, etorri aurrera. Ondo, ezta? Bai. Bai, bueno, a ver, ezken ibadakit hemen profesionalen bat badagoela, ezta? Zein da koreografa hemen? Zein da koreografa? Zegatik, a ver, esan? Ze, joaten naiz, dantza klase batzuetara. Bale, eta ze dantza mota egiten duzu? Funky eta hip-hop. Beitu, funky eta hip-hop. Eta, zuke irakatzi diezu hauei? Bai, pizkatxo bat. Edo nola, a ber. Edo pizka bat bazen egiten ja, ezta? Pizka bat, oso gutxi. Oso ondo, eta irakasle ona da, edo ez? Bai. Bai? Oso ondo, neskak, eta letra ikasteko zelan, zemuz? Ondo. Ondo, erraza? Bai. Bueno, kantu kaineroa da gainera, ezta? Bai. Oso ondo, neskak, pues bagoaz, urrengo taldearen bila, bai? Oso ondo, txalo bero bat, aientzat, mesedez? Bai, oixe. Eta bagoaz. Erarterik, oso ondo egin dute, eh?